Euskaltzaindia hainbat artxibo bildu ditu historian zehar eta horiek daude Azkue Biblioteka eta Artxibo atalean. Besteak beste, hor daude anaitasuna, auspoa, euskaltzaletasunaren ispilu izan direnak eta direnak gaur egun. Horien artean, garrantzitsuenak behar bada, Azkuerekin batera, Lakonbe eta Lafiterenak. Nor ziren Lakonbe eta Lafite? Euskaltzale porrokatuak, euskararen berbiste garaian eta ondorenko garaietan garrantzi eta importantzia handia izan zutenak, besteak beste sortu zutelako halako sare bat, sare intelektual, sare akademiko, sare sozial bat, beraien bidez euskaltzaleak biltzeko eta euskaltzaleak bilbatzeko. Hortik etorri zen neurri handi batean euskaltzaindiaren sorrera Lakonberen kasuan, eta hortik etorri zen baita ere horren egonkortasuna eta horren bizimodua garai latzetan, Lafiteren kasuan. Esate bateako Espainiako Gerra Zibilaren aurretik zein ondoren eta Bigarren Munduko Gerraren ondorengoan. Lafiteren funtsa modu berezian aitortu nahiko nuke. Lafiteren kasuan, Lafiteren papera eta Lafiteren jokabidea oso garrantzitsua izan baitzen euskaltzaindiaren bizimoduan eta euskaltzaindiaren bizibidean eta euskalgintzaren bizibidean. Sare sozial, sare akademiko, sare intelektual bat sortu zuen Lafitek eta Lafiteren sare horren sustengoa oinarriak izan ziren hainbat eta hainbat elemento artxibo honetan, funtz honetan daude. Aipatu ditzagun, esate bateako, Lafitek eta beste euskaltzale askok beraien artean izan zuten gutuneria. Horren testigantzak ematen dira hor. Aipa dezagun, modu berean, Lafitek bere lan akademikoak egiteko erabili zituen hainbat ohar, hainbat oinarri, hainbat aipamen, horiek ere horra bilduta daude. Nola ez, Lafitek bere garaian egin zituen euskal testu zahar batzuen bilduma edo bilketa. Eta azkenean bertsoen, koplen bilduma ere bai. Beraz, funtz horretara bilduta dauenak erakusten du ezin argiago zer izan zen bere bizitza intelektualaren ibilbidea eta ibilbide horrekin batera euskararena eta euskal kulturarena batez ere Ipar Euskal Herrian eta nola ez, Hego Euskal Herrian ere bai.